ikusentzunezkoa munduan ibili ostean, azken urtean, No More Tourrekin ibili zara munduan zehar, hainbat tokitan, zer moduz? Bueno, oso intenso izan da, urte osoko lana, eta hori laburbildu dugu hain zuzen ere orain ikusi dugun trailer horretan, ez? Hori dokumental baten trailerra da, No More Tour izenekoa, zenbait jaialdetan ja proiektatu egin da, eta orain, DVD-an kaleratu dugu, beraz, deskansatzeko tenori ere bai uste dut helduko zaildala hemendik gutxiran. Datorren astetik aurrera. Uste dut, atzo estreinatu zela DVD-a, ez da? Bai, justo aurreko astean proiektatu zela Argentinan, aurrekoan Mexikon, duela ja 15 egun, 20 egun Bartzelonan, datorren astean bai Madrilen, horregatik Madrila joango naiz, baina atzo DVD-a kaleratu zen. Eta aurtengoan nolako esperientzia izan da? Izan behar da, 30 urte egin dituzula ja musikaren munduan lehenengo kanta idatzi zenuenetik, zer moduzko urtea izan da? Bueno, sekulako emozioak izan dira, dena batuta, 6 urten eraman birarik egin gabe, eta orduan berriz ere zeharkatzea lehenagotikan ezagutzen nituen tokiak, jendearekin elkartzea, nire bandarekin olago kontzertuak egitere bai, Zuloakeko jendeare bai biltzea gurekin batera, nire urte betetzea, ospatzea hemen Durangoko hain zuzen ere Plateruenan, bezperan, eta horren gurean Bilboko Kafean txokian, 50 urte betetzea hor benetan zerbait oso handia izan dela. Durango berezia da? Bai, horintxe bertan izan dut. Erabakitzen badun nire urte betetzea ospatzea hemengo Plateruenan eta gero Kafean txokian badagolako zerbait berezia. Dudari gabe, azokarena imaginazio, 30 esaten badu, daramadala musika munduan, 30 urte daramadala, ona etortzen ja aktibo bezala. Lehen etortzen izen baitare aktibo bezala, baina ez protagonista, eta 30 urtetan etorri izan naizela protagonista bezala, beti atera izan duelako zerbait, edo behintzat agurtzeko jendea, edo orkestera nire azkeneko ekoizpena.